Antzerki astea urtero egiten dute zizurkilean. Aurtengo edizioan, astelenean hasi eta osteguna bitartean, herriko gaztetxoak ari dira taula gainean prestatu dituzten antzezlanak egiten. Ostiralean eta larun batean berriz, punta-puntako antzezlanak ikusteko aukera izango da zizurkilean. Ostiralean iluntzeko zortzietan hasita, Xepeta produkzioak errefusa antzez lana taularatuko du atxulondo kulturetxean. Larun batean berriz, nomofobikak taldeak sarean kateatuta lana antzeztuko du hiri arte kulturetxean gauka amarterdietan hasita. Azteko da gaia, e, ondak kudeaketari buruzkoa da. Da gai bat ba oso polemikoa izan da lagi zenbait herrietan. E, bigarrena, nina izela aktore bakarra, musiko batekin, baina ez da bakarrizketa bat. Baizik eta nik eh, elkarrizketak, eta sortze edo amar e, eh, ezberdinak egiten ditu dela. Eta ez da oso poestan ez dena klasikoa, eta erabiltzen dut ere bai poesia, mimo erabiltuko dut. Eta espazioaren kudeak eta ere bai zangunukenaiko garritzailea dela. Errefuzarekin ikustea etortzen da nire ikusiko dula hausnarketarako artelan bat hori importantea da. E, nik ez ditut itzaldi bat emango zen eta ez nahi izan ditua gai horretan. Antzerkia ikusiko du, ondo pasako du, parra egingo du eta hausnartzarako eta eztabaiderako pieza bat izatea espero dut. Nomofobikoak dira mobili gabe bizi ezin dutenak. Orduan gure personajiak nomofobikoak dira eta bueno, hasiera batian e, ikuslegoei test bat egiten diete jakiteko zenbateraino dauden mobilen menpe. Osea, e, kaletikan zela. Begirau, zure inguruan eta mobilik ez duen baten bat ikusten aldezu, ez zinezkoa da, ez? bai, oza, mobila eta teknologia gure bizitzan sartuta dao, eta gure spektakuluan horri buruz itzaiten dugu. Eiten dugu begirada kritikua, ez? Ola, umore, aldet, umore mundutik eta umore haundiarekin, jendeak parrak eta botatzen ditu gurekin, baina beti jendeak esaten digu gure espektakuloa ikusita gero, aiba, orain konturatzen naiz zenbat aldiz, Begiratzen edo hartzen detela telefonua edo zenbat aliz WhatsAppak kontsultatzen ditudan eta hola.